Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Guretzat ikasturtea pasaden astean hasi zen, baina Euskal Herriko ikasle askok gaur dute lehen eguna. Horrela bai, amaitutzat emango da itzulera eskola guztiak martxan direlako. Gu ere horrelaxe gaude, martxa hartuta. Atsedenik ez guretzat, bigarren kafe hartzeko prest, asteburuko ajea atzean utzita. Badakizuen nork hartuko duen atsedena, Peio Reparazek eta Zetakeko lantaldeak haze 3 egun eskaini dizkiguten mitoaroarekin. Bejon daizula Peio eta deskantzatu. Orain zer esan, iparraizea maitatzen erakutsi zidanari zer esan. Ibar beltzen negu gordin hau epeldu zidanari nola esan. Berrogei ikusletik gora aurrez aurre gehiago telebistaren bestaldean eta bideo ugari sareetan. Luze eta zabal hitz egin dezakegu kontzertuaz, baina sareetan bereziki kontzertuko une batek izan du oihartzuna. Aitziber Garmendia Palestinaren askatasuna eskatuz. Palestinaren aldeko aldarriak nona ikusi ahal izan ditugu asteburu honetan. La Vuelta txirrindularitza probak aurrera jarraitzen du eta egun hauetan bidean zehar ugariak izan dira Israel Premier Tech taldearen presentzia salatzeko protestak. Eta baita Veneziako zinema jaialdian ere The Voice of Rajaven ahotsa lanak 6 urteko neskato palestinar bat Israeldarren eraso batean nola hiltzen kontatzen duenak zilarrezko lehoia jaso du. Epaimaiak zuzendari onenari ematen dion sari nagusia. Zinema ere bada protesta egiteko modu. بس يستشهد أطفال يصيروا الجنة؟ أطفال بس يستشهدوا بيصيروا طيور بالجنة. طب بركي الواحد ما بده يصير طائر في الجنة؟ الدبابة رجع. الدبابة وين؟ جنبية. الدبابة جنبكم؟ خليكي معي لا تفصلي. أنا معاكي يا عمري، أنا معاكي ليش حدا ياخذك؟ بس يجي حد بتفصلي طيب؟ Horixe izango da gaurko saioaren aria, protestak. Entzun hau, irailaren 12tik 18ra Sestaon egingo den 40. Open Sestao Basque Country xake txapelketaren antolatzaileek jakinarazi dutenez, partida jokatuko diren mahaietan ez dituzte txapelketan parte hartuko duten xake jokalarien herrialdeetako banderak jarriko. Izan ere 33 herrialdeetako 250 jokalari bilduko ditu txapelketak eta Israelgo xakelariek kuko egin diote lehiaketan ez parte hartzeko egin dieten gonbidapenari. Hori bai, antolatzaileek Israelek Gazan eginako genozidoa gaitzetsi dute eta Palestinako bandera jarriko dutela adierazi dute. Eta beste protesta mota bat, gaur bertan 200 taxik baino gehiagok protesta egingo dute Bilbon profesional eta langile autonomoen batasunak antolatutako karabana batean. Helburua UBTZ-ak salatzea. Gaur egun 250 ibilgailu inguru ari dira Bilbon lanean eta 56 lizentzia baino ez omen dituzte. Irailaren 8 protestarako eguna izaten da urtero izan ere, Hondarribiako alardearen eguna da eta badakizue oraindik ere liskarrerako arrazoiak badaudela. 29 urte dira jada hainbestetan aipatzen den gertakaritik. 1986ko irailaren 8an 26 emakume soto batetik atera eta Hondarribiko alardean sartu ziren. Kolpeka eta irainka hartu zituzten betiko alardea aldarrikatzen hasi zirenek. Oraindik ere festen egun nagusia bereizita ospatzen dute alarde baztertzaileak eta Jaizkibel konpainia parekidak. Ia 30 urtean gauzak asko aldatu dira. Hondarribiako udalak urte hasieran inkesta bat egin zuen eta ia 156 alarde parekide bakarraren alde agertu ziren. Eta aurten lehen aldiz Jaizkibel konpainiak Hondarribiko salbean parte hartu du. Lehenik alarde tradizionaleko ordezkariak sartu dira Lizara eta ondoren Jaizkibelkoak.
Baina nik ez dut izan nahi normala eta zuk ez dare. Etzea lako hartalde ontako zifra bat, etzea sartzen trajen, gezurren saren, eroitzeie makina bat, goitik datorren papilla jaten, beldurren aurren, eldu makila eta guazen, pareta mila dauzkeuta gure paren, eta errisa ez dan arren, karetak enduta zaudenen, ai, ez dakizu ze sexy zauden, ze guapo. Eta gaur goizean alarde baztertzaileak muzin egin dio epailearen dekretuari eta gehienak ez dira agertu adierazitako orduan Gernikako arbolan. Baina aizu, gaurko egunez egindako protesta guztiak ez dira alardeari lotutakoak. Entzun hau, 1984ko irailaren 8an, 60 baserritarrek oso irati jatorri izendapena zuten 16 gazta baitu zituzten Leclerc supermerkatu batetik Paben. Saltoki handiek prezioen jetxirarekin laborariei eragiten dizkien kalteak salatu nahi izan zituen Euskal Herriko laborarien batasunak. Baitutako gaztak Emmaus elkartaren egoitzara eraman zituzten beharra zuen jendearen artean bana zitzaten. Oh, you have to know somehow I need you. Oh, Lord, everything seems less for you and me. This space between us breaks my body. Time is frozen on. Seems like nothing happened before. Eta 1974ko irailaren 8an Rivolta di San Basilio deituriko matxinada gertatu zen, izenak dioen bezala Erromako San Basilio auzoko herritarrak matxinatu egin ziren. Polizia gazte bat tiro ziltzuen eta horrek piztu zuen mobilizazioa. 1973ko etxebizitzen esleipenean aldaketa batzuengatik kaltetuta irten ondoren familia asko etxe hutsak okupatzen hasi ziren auzoan. 1974ko irailaren 5an polizia bizilagunak desalojatzera joan zenean istilu handiak hasi ziren eta hiri osotik joan zen jendea auzokideen erresistentzia babestera. Pentsa zenbat urte pasa diren eta orduan ere etxe bizitzen arazoa zegoen erdigunean. San Basilioko istiluak bazterketa sozialaren ondorioen simbolo bihurtu ziren. Irailaren 9an Tabiani barne ministroaren agindu zuzenaren bidez, polizia auzotik erretiratu zen eta familiak libre utzi zituzten okupatu gabeko eraikinak berriz okupatzeko. Porta San Paolo dei partigiani, la garbatella dei nostri eroi. A San Lorenzo cadono bombe, io ti cerco, dove sei? Dentro le stazioni pulsa ancora un umanità. Tira, baina guk gaur ez dugu protestarik egingo. Hementxe gaude txintxo zuekin urrengo bi orduak elkarbanatzeko presta agian Inigok protesta egingo du bai. Ez badakit guk astegarela protestarik ez egiteko intentzioz eta beti dagoela protestaren bat, beraz, ustut gaur ere egingo dugula. Tira, Juan Ignacio Artxoaga etorriko da gurera Jose Miguel Barandiaranen ekarpen arkeologiko, etnografiko eta mitologikoaren inguruko ikastaroa izan da EH joan dene astean, eta Juan Ignacio Artxoaga bertan izan da mitologiaren inguruko alorrean nolabait irakasle lanetan, eta gurekin hariko da gaur, lehen ere ipatu dugun bezala, euskal mitologian indoeuropearren eragina eta iragazkin hori nolakoa izan dene aztertzeko. Astea gozotik hasiko dugu eta txokolate isia ere ezagutuko dugu. Oñatin txokolateari eskainitako interpretazio zentroa da eta Anton Azpiazuk emango digu bertako berri. Jose Miguel Ramirez Kolonbiar euskaldunarekin hitz egingo dugu. Petrok Israeli ezarritako betoaren inguruan hariko gara. Eta ostiraleko puntu morea ere egin beharko dugu. Hau guztia datozen 2 orduetan entzuleo. Kiraiak 8 ditu gaur eta astelena da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea Orbegozo, egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin entzuleok Goiuri Ezeiz Arandia, egunon. Egunon.
Bia goitibera beltzaz jantzita etorri dira ez egit rodajerako Lukarekin, pelikula grabatzera gindoazela uste zenutena da? Desapertzibido pasatzeko. Dolua. Bai. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1021 du, goizak 10:06 minutu, iraiak 8:03, urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan, ongi etorri guztioi, bigarren kafea antzarete, naiz irratian. Arratxaldeko zazpiak horma zurien artean hasia naiz hitz hauek zuri idazten ea ez dudan ezer ere azten. Goizeko 10:18 astelen goizak taldearen asteleena kantuarekin abiatu dugu, gaur gure astelen partikularra, bigarren asteak gogorragoak direla, esan dute hemendik gaur goizean, eta ari altzara, buelta ematen goiori. Ba, ez dakit oso ondo, ez dakit euria den, lo falta den, bigarren astea den, ez dakit zer gertatzen zaidan, baina patxal nago, Inigo, patxal nabaritzen dut gorputza eta baita burua ere, pixka bat, ez nago, ni nire onenean. Badakizu, adinarekin ere presio aldaketak, eguraldiaren presio aldaketak, depresioan gaude, antizikloia atzean geratu da, eta konturatuko zineten, gaur goizean, errepideak bustita, euriari du Euskal Herriko hainbat txokotan, horrek ere eragin egiten duela. Momentuz ez dit belaunak min egiten, hori izaten da, protesirik. Jende helduari belaunak esaten diola euria egingo duen, ala ez duen egingo, eta oraindik ez zait hori gertatzen, baina, bai, hola, ilun nago. Azteuran ibilizara, mitoaroaren gorakada emozional horretan, Alkizako festen gorakada emozional baita ere. Mito egiazkoenetan murgilduta, Oski. eta orain astelenak, astelen usaina dauka, eta urkullu koloreare bai. Bai, triste dago giroa, bai. Pena. Urkullu koloreko kontzeptu hori egia esan nahiko transakzionala da. Zesan nahi du horrek. Imanol Pradales izketan ikusten dudanean, antzeko baifa, antzeko sentsazio ematen didala. Bai. Xamarra. Urkullu da mitoagoa Pradales baino. Bai, zalantzari gabe. Ikonikoagoa da Urkullu. Zalantzari gabe. Baina ikonikoena eta mitikoena, Gorka Santesteban jauna hementxe gure txatean egunon, nire maite duta da, eman eurra eguna, zelako eguna pasagen duen, lana eta gero pixkat parranda, gora herriko ekitaldiak, por cierto, kamara berria ondo dijo, zelako argazkik egiten ditun, hombre, naiz irratiak eta udara hontan Iker Gurrutxaga, Garate eta Kanbrak horre eginako saio horretan, Olympus bat zen oker ezpanago, ezta? Gorkak irabazi duen kamera, aprobetxatu eta bidali guzu argazkiren bat Gorka kamera horrekin egindakoa. Gaur espinin tokatzen da, zigo gorra, baina pozik, animo gaur espinineko lehenengo klasea duzuen Euskal Herritar guztie, izan espinina, kizon ba, segiago, cross-training, edorolako. Cross-traininga, crossfita, nola da beste hau, orain dozen modan dagoen... Padela berrogeita marurterekin jokatzeko kirola. Padela eta pestela. Oso modan dagoena, ez, crossfit da. Ez, baina ja izen berriak asmatzen hasi dira horrekin. Bueno, gero kalistenia etxetik egiten duzuenok ere, mendik besarka da baten hoi.
bueno, animo, kirol ohitura berriekin, nolabait iraiaren bigarren aste honetan gauzak serio hartu dituzmen hoiei. Ea zenbat irauten dizuen. Goiuri, nik ere mudantza daukat, ja. Bertso bat botako dizut, Goiuri. Bota, orain? Agit, takote duen. Egit ba? Bueno, bertso bat abarra duzu gorka, helarazi buzu, eta entzungo dugu gustora. Bueno, Julen Goiko Txarbegozo, zure maite duta beharko dugu. Bueno, edo maite dut ezak ere balio du, ezta? Balio luke bai. Egun grisa eta aipatu duzu euria eta astelen gogor askorentzat, eta bueno, maite dut ez batekin ator, sarreren ere aipatu duzu, asteburuan izan dela ez, mitoaroaren ekitaldi hori Donostian, ni larun batean izan nintzen, eta, gaur egun Gipuzkoako hainbat puntutatik Donostiara joatea autopropiorik erabili gabe ez da, xamurregia eta errazegia erosoegia dena esaten hasita, eta bailun betik bueltatzeko bageneukan. Taxi batekin, erdi txartuta, ekarriko gintuela bueltan etxera, kontua da, taxi horrek, larun batean goizean deitu zigula lehen orduan esanez, gauza bat edo beste medio, ezin zuela, itzartuta genuen, zerbitzu hori ezin zigula eskaini, saiatuko zela beste taxiren bate lortzen, beste zerbitzu bat lortzen, baina azkenerako ez zuen lortu, arratsaldeko 6 aldera edo deitu zigun esanez, azkenean ezinezkoa izan zitzaiola zerbitzu hori lotu alizatea. Bueno, orduan esan genuen, Donostian ere izango dira, taxiak begiratu genuen, mugikorrean ze zerbitzu zeuden, eta ikusi genuen, nolabait ere, ez dakit, bi enpresa edo bi konpainia badirela Donostian, taxi zerbitzu horiek eskaintzen dituztenak. Hasi ginen batera eta bestera begira, eta 3 orduz edo aritu ginen gutxi gora bera deika, nolabait ere zentralita batzuetara edo deika batera eta bestera, eta ez batean eta ez bestean ez ziguten telefonorik hartu ere egin. Larun bat arratsalde osoan zehar. Entzuna banuen Donostian taxiekin eta bazegoela arazoren taxi bat lortzea ez dela erraza, oso zaila dagoela, eta harritu ninduena hori da ez, gauza bada, deitzen duzu, telefono hartzen dizute, eta esaten dizute leporaino gaude, eta ezin dugu. Bueno, bale. Kontua horrela baldin badago, hori da, baina 3 ordutan bi konpainietara deika eta deikaritu, 10 minutuan behin deintzen genuen, eta telefonorik hartu ere egitea erantzutea ere, pentsatu nuen gure aisialdia da, eta batera ezpada bestera moldatuko gara, baina benetan, ez dakit, larrialdiren batean edo taxi zerbitzua behar duen norbaitek ere, ezin badu zerbitzu hori lortu edo kontratatu, uste dut zentzu horretan, Donostiak beste gauza askotan bezala ere baduela, aztertu edo begiratu beharreko arazo bat, eta niri behintzat, probintziano bezala, harrigarri egin zitzaidan, hiriburuan ere taxi lortzeko zailtasunak izatea. Zer egin zen, nola bultatu zineten? Azkenean gure herrian ere bada bihotzoneko jendea eta batekin eta bestekin hitz egin eta kotxetan lekua bazutela eta haiekin bultatu ginen. Ondo atera zitzegun jokaldia, baina. Azkenean 50 euro, 60 euro aurreztuta. Titularra hori da. Erroburu hori da. Dudarik, Julen ipoza zerk emango diogo juri gehiago, diru aurreztea baina. Bueno. Gaur goizeko kafea nork ordain dudu. Diru zalea gizona. Egia da, Julen ordain dudu gaur goizeko kafea. Den esaten hasita, berak ordainutakoa da. Juri, zein da zure maite duta? Zuk aipatu duzu ibili naizela, bai mitoaroan, ilun benego nintzen, eta baita Alkizako festetan ere, eta Alkizako festen inguruan hitz egin nahiko nuke zehatzo, igande arratsaldea zen, eta badakizuek gure entzulek entzun digute askotan, guk askotan aipatzen dugu hemen, igande arratsaldeak aldarrikatu zaleak garela. Jendea askorentzat igande arratsalde iristen dela, eta nola bihar goizan lanera joan berdudan, edo unibertsitatera joan berdudan, edo eskolara, igande arratsaldea, da, une triste bat. Gu ez gaude horren alde, gu zuko atera nahi diogu asteburuari azken uneraino. Orduan atzo horixe egin nuen, igande arratsaldea zen, eta nire bikotarekin nengoen, eta esan genuen eta zer egingo dugu. Eta begiratuko dugu inguruan zer dagoen, da ikusi genuen. Alkizan festak direla. Programa begiratu gabe, ara joango gara, eta ea zerekin egiten dugun topo. Eta pentsatu genuen, igande arratsaldea agian zakitarri jasotzaiak, edo herri kirolak, olako zerbait, ez da gauza handirik egongo gaur han. Eta han nun agertu ginen, eta sekulako parranda. Sekulako giroa, erromeria zegoen. Erromeriaz gain, tiropitxoia zegoen. Tiropitxoiaz gain, talo postua zegoen. Talo postuaz gain, patata frijitu postua zegoen. Denetarik zegoenan, makrokontzertu baten bezala xe? Horrela xe, Alkizako festetan, sekulako giroa, dantzan aritu ginen, txosnan egon ginen, taloak jan genituen, eta izan zen horrela sentitu ginen pixka bat, ez dakit, inbaditu egin genuela gure herria ez den herri bateko festa, ez? Baina hori ere polita da, jendeak oso ondo
Horrela ezer espero gabe, azalduara, eta ea zer topatzen duzun, herriko festetan beti dago giro politxa, eta hori aipatu nuen, oso gustore ibili ginela Algizako festetan. Gora Algizako festak eta gora igandeak erasotzen dituzten edo igandei indarrez heltzen dieten Goiuri bezalako pertsonak. Nik ere maite duta elkar banatuko dizuet, gauza asko neuzkan kontatzeko, baina honek nolabait konbentzitu nau. Larunbat goizean, jaso nuen Instagrametik mezu bat, eta mezu honek pixkate hasieran ez da egit, olako spamaren edo zerbait saldu nahi dizunaren edo oso txukuna estenaren itxura zuen. Gazteleraz ari zen norbait, baina nik euskeraz itzulita irakurriko dizuet, nire mobiak atzen. Jarri zidan, kaixo Inigo, oraintxe topatu ditut argazki zahar hauek, eta gero zuen Instagramen. Izaten da, mezu spam horitakoetan, begira zer topatu dudan eta klik egin, eta horrelakoak. Jarraitu egiten zuen. Agian gogoratuko zara, ana naiz bienerekin. Donostian ezagutu genuen elkar 2007an. 18 urte pasa dira. Han praktika egin dituen ospitalean. Beste alemaniar batzuk ere bazeuden, esaterako Helen, bere anaia Felixen bisita jaso zuena biolinarekin. Eta orduan ere buruak egin zuen. Klik. Noski, Felix Wagner, zenbatetan hitz egin dugun, tipo honetaz. Elkarrekin jozen uten. Zerbaitek sonatzen dizu. Nahi baduzu zure email eman, eta nik badauzkat zure bizpahiru argazki eta bialeko dizkizut. Goraintziak Berlinetik, Ana. Ez da posible, 18 urte beranduago. Pertsona honek topatu ditu argazki batzuk bere disko horren batean, aurpegia ikusi eta niri izena jarri dit, zenik kontran zalantza gehiago nituen euren izenekin, Ana Helen, behin entzun da bai, eta batez ere, pixkat, argazki horiek jaso ditut gainera, eta nahiko xelebreak egin zaizkit, baina batez ere, konektatu ninduen, berriz ere, garai batean, oso garrantzitsu izan zen musikari batekin, Felix Wagnerrekin, eta bere anaiarekin, uste dut Johannes dela, denak ere musikariak ziren, eta nibili ziren, euren, beraien arreba zen Helen honi bisitan, eta behin etxe horietako batean Donostian, parranda giroan, gitarra bat zegoen, nik gitarra jo, eta haiek biolina gainetik jo zuten. Eta garai horietan guk bagenuen Homo Demens izeneko musika talde bat, 19 urteren buelta hortan sortzen den talde horietakoa. Eta nik esan nion Felixia izu, guk maketa grabatzen ari gara, bera bizpahiru honetako etorri zen. Bihar, hola tartetxo batean Tolosara, nik jasoko zaitu Donostian, Tolosara etorri eta grabatuko altzen oke biolin bat gure musikaren gainean da. Hoixe baietz. Eta etorri, eta hau grabatu zuen. Eta pasarte honek, eman dira itzakia atzera bueltan jarri, topatu genuken disku hau YouTubeen dagoela konturatu, eta berriz ere gogoratzeko azken orduak izeneko kantu hau, instrumental gisa egin genuen, eta uste dut hor ere berera gine izan zuela Julen Goikoetxeak garai batean zen taldeak eman zizkigun entzuteko arrazoi batzuk, eta haiek Henrik Röber izeneko diska batean kantu instrumental ere bazuten. Eta esan nuke pixkat arke inspiratu zuela kantu hau egitea. 18 urte beranduago agertu zaizkite argazki batzuk, agertu zaizkite pertsona batzuk, eta hor nabil, Felix Wagner delako honen berri izan nahian, ze oso musikari onak ziren, oso sonak, bai formazio klasikotik etorritakoak, baina
era berean improvisaziorako doai ikaragarria zutenak, pentsa, lokalera iritsi eta 3-4 aldiz abestia entzun da, grabatu zuen violin zati hau, eta nahi nuke jakin beraren inguruan, beraz, horixen nere maite duta. Goizeko 10:31 minutu dira, eta dagoeneko hemen begira eta besoak gola gurutzautak askoak jarritzak, eta prestatu da. Joan Inazio Artxoaga mikrofon hori heldu eta horbildu ahora, ze horre pixat urrun xamar daukagu. Egunon, ongi etorri? Egunon. Aspaldiko? Aspaldiko, bai. Ondaltza biltza? Bai, erki. Bueno, aurreratu dugu Juan Inazio Artxoagarekin ze girotan ibiliko ginen, aitzakia nolabait abia puntua edo badugu, eta abia puntu hori hain zuzen ere da, joan dene astean izan dela, Jose Miguel Barandiaranen ekarpen arkeologiko, etnografiko eta euskal mitologiari egindako horretan, ikastaroa hainbat parte hartzaile izan dituena, hainbat profesional eta izlari izan dituena, tartean Juan Inazio Artxoaga bera, eta beraz, aitzaki hori baliatu genuen esateko izu Juan Inazio. Han adituen artean ere aritu behar baduzu eta horlako lan bat prestatu behar baduzu, gurera etorri eta elkarbanatu gure entzuleekin ere, batez ere mitologiari, euskal mitologiari dagokion alor hori ez. Baina nolabait, jarduera honetan ere nahi nuke zertxo baite aritu Juan Inazio, mailak haundiko izlariak izan dira, eta maila horri nolabait, pareko edo, entzulego zabal xamarra, interesa haundiko jendea ere entzulen artean, eta lako arrakasta ere, esan daiteke izan duela jarduera honek. Izan du. Alare ez dakit ondo irituko zaizuen, zuen maite dutak entzun da, komentario pare bat etorri zaiburura. Bota. Beste gai potoloan sartu aurretik. Bueno, Albisturgo festen inguruan... Alkizako festen inguruan, bakarrik esan, nire aurreko belaunaldian, beraz ez da hain urrutiko kontua, hainbat herritan oraindik, komentatu duzu, inbaditzaile bezala, hainbat herritan oraindik, kanpotik etortzen ziren gazteak, bertako gazteak, harrika despeditzen zituzten. Hori kontatu didanik nik ezagutu dut, nire aurreko belaunaldiko norbait, ez dakit herriko neskak emango tezituzten bildurrez edo zergatik, baina hori oraindik bakarren bat bizirik egongo da belaunaldi horretakoa, horrela ibilitakoa. Bueno, hori. Eskerraketzen ala gertatu. Testu inguruak nola aldatzen dira, komentatzeko. Eta argazki zaharrei ikesandakoarekin ere, argazki zaharrekin, gauza bat etorri zaia burura. Aspaldi nebilek kontu batekin, esango izuet. Gure osaba bat, aspaldi duela urte mordo bat, izan zuen kapritxoa zine kamera bat erosteko. Eta nik 8 urte edo nitula goiatzen, Atxonamonen urte betetzea ospatzeko bilduta, antxe etorri izan nuen bere kamarakin, da lehengusu guztien toma batzuk egin zituen, antxe bekorrik eta futbolean, eta horrela gabiltzala, ez da? 1975 ingurukoak izango dira irudioik. Bueno, lehengusuak errekuperatu zituzten, digitalizatu zituzten, eta ikusi dugu goiatzeko argazki horiet, bideo horietan, gu jolasen aigeala, pasatzen da bertako gazte bat, astoakin arbizkargatuta. Izango ditu momentu honetan, 70, 54 jaiotakoa, horrelako zehose, gutxi gora bera, urte pare bat gora edo bera, eta kontxo, hori da bere iraganeko puska bat erreskatatuta, nahi nioke erakutsi, baina ez dakit nordan. Ez dakit nordan, eta ez dakit norbaitek ezagutu dezaken, oraindik adin horretan pentsatzen dut, baina goiatzen ez daukat harremanik, ez daukat kontakturik, orduan aprobetxatzen dut hemen. Nik baditut, Juan Inazio. Edo hemen goni entzuleren baten bidez, edo pentsatzen hon. Entzulen bitartez ere, klipa zeukeat, justu parte hori, astoarekin gazte hori pasatzen danekoa, aparte bere puskatxua, 5 segunduko bat, bialduko iat. WhatsAppetik eta... Horretarako onak izaten dira Facebookeko herrietako taldeak. Baina goiatzek ez dakit izango duen talde diren ez dukiko. Baina ez egitez, hori, altzotarrak, eta hor jartzen duzu... bideoa, izu norbaitek ezagutzen aldu hau. Orain, udaletxe batzuetan eta WhatsApp kanalak eta ere egiten dira herritaren artean horrela informazioa banatzeko, bestea da, udaletxeari
Larazi. Galdetuko dugu, Bide zuzena baldin Bai. Bai ostatuarekin, eta baita, bertako batzuekin. Beraz, batetik edo bestetik, egingo dute nik uste ikerketa, eta egingo du, pentsa, nik azken pasartetxo bat kontatuko izut, baina asteburuan ere izan gara, Altzagaraten, Euskal Herrian Altzagaratek kokatzeko, behar da edo esan ezin entzun, edo Ordizitik gora, antxe Arama Altzaga, eta errepide bukatzen denan dago Altzagarate. Bide batez, txindokira begira dagoen, hola, balkoi ederrenetako bat ere, badauka Altzagaratek. Etan, ostatua izan zen, eta nik ostatuan bertan bazkaldunen, naiz eta ostatua itxita dagoen, senide dituelako Janirek, eta amonak antxe prestatu zuen da amak, eta bueno. Etan bazegoen argazki bat, ostras, erosiko zenuken argazki horietako bat. Ederra, mutil gazte bat, trikitixa geirini bat jantzita, eta atzean, garaiko, gaur egun garaiko kotxe dituko geniokena, hau ere garai hartakoa zen. Eta horren amonak buruan bazuen mutil hori gerran hiltzutela. Beraz, 36 baino lehenagokoa da. Baina, hortxe dudan eta kotxearen matrikula ikusten zen, eta internetek esan zigun kotxe uran 1928ko urtarriaren batean matrikulatu zutela, eta beraz, 30ko hamarkadaren hasierako argazkia zela. Baina, ze argazki ederra. Eta monak hola hau esateako zen, jarri behar diogu, hemen ze urtetakoa den, behintzat, gutxi bera, edo 30ko hamarkada, edo, eta oso argazki ederra topatu genuen, eta gero, teknologiak zer duen gaur egun denare topa daitekela, eta matrikulazio data, eta beraz, 28, 36 arte horretan, kokatu genuen argazki eder hori. Tira, aritu zarete, Matxin Aiestaran de la Sotilla, Anuntxi Arana Murillo, Álvaro Arrizabala Balbuena, Pruden Gartzia Isasti, Juana Goizu eta Bertiz, zuzeu, Juan Ignacio Artxoaga Uranga, Jon Mentxaka Torre Odriozola, Inigo Lalde Markinez, Luis Mari Zaldua Etxabe, hainbat lagun, aipatu bezala, nolabait Jose Miguel Barandiaren ekarpen arkeologiko, etnografiko eta mitologiko horretan, hausnarketan eta udaikastar horietako bat eskaintzen, eta lehengoan aipatu zen idan, bai aurrez aurrekoan eta baita online bidez jarraitu zutenen artean, nolabaiteko, gela majo bat osatu zela, eta lako arrakasta izan duela ikastar honek. Bai, aurten salto haundixemar bat egin du, eta egia esan ikastaroan arduradunak berak ere etzekian zergatik, baina batzutan gertatzen da, ezta? Gauzei eman bertzaile denbora ardoari bezala dekantatzeko, eta alako batean, gora ikendu, ezta? Osondo jakin gabe zergatik. Betidanik izan da, kurso apal bat ez dakita laugarren edizioa, laugarrena den, Josean Mujika Beasaingo arkeologoak antolatzen du, eta, Barandiaren aitzeki bezala hartuta denetatik egitzegi. Hirugarren esango nuke joan. Hirugarren azta, bai. Hiruretan izan naiz, ez nekin aurretik bakarren bat egon notezan. Barandiaren aitzeki bezala hartuta, esan nahi dut, ez da Barandiaranen inguruko kongresu bat, zatik horrek azkenean, alako mugak izango lituzke, ez da? Bezik eta Barandiaren aitzeki bezala hartuta, denetarik, aurtengoari besterik gabe begiratzeatikan, aztertu da historiaren ikuspuntutik, esate bateako irutorrogloditak, Barandiate arantzadi, Barandiaran da eguren, beti horrela esatea, ez da, hiru mosketerok bezala, kintoak balira bezala, eta, ia, 30 urteko aldea zeon bat eta besteen artean, eta bakoitzak bere ibilbidea, eta bere gora berak, eta, holako historiari buruz izin zigun Álvaro Arrizabalagak, gero Pruden Gartziak oso interesgarria egin zuen. Modernotasuna, askotan aipatu da, baina modernoa nola zen gauza guztietarako, ez? Eta, hori pixkat nik entzun nituenetako batzuk, beste batzuk ezin izan nituen entzun, ostegunean izan, eta ostegunekoak entzun nituen, baina gero ostiralean ikastola hasita zeon, eta hasierakoa eta bukaerakoa nahi nituen batipat, eta justu ume utzi eta jasotzeko orduak ziren da, ezin izan nituen, baina, ostiral bukaerakoa zen, genetikari buruzkoa, ez da, Euskal Herriko azterketa genetikoa, beraz, danetatik pixka bat tartean mitologia ere, eta
Bueno, bai, egun da 50 lagun, edo azkenerako, eta olako txapatarako, pues... Olako gai, nolait, zehatz eta berezi baterako jende asko da, bai? Bai, jende asko da, bai. Bueno, ederra izu. Datorren urtean 4. edizioa datorren ere, haren inguruan ariko gara behar baldin bada. Baina, bueno, Juan Ignaziok bertan mitologiaren inguruko osnarketa eta lanketa egin du. Bertan, esango genuke indoeuropearren eragina edo indoeuropearren iragazki hori nolabait haien begio, haien eraginetik jaso dugula euskal mitologiaren arrastoa neurri batean. Eta horren inguruan aritu zinen, uste dut hortan murgildu horretik Juan Ignacio eskatu behar dizugula, badakitzuk askotan azalduko zenuela, baina askotan nik neuk ere hau azaldu nahi dudanean hemendik kanpo norbaiti zalantzak egiten ditut eta pentsatzen dut entzulen artean ere indoeuropearrak kokatu behar ditugula, zergatik diogun euskara aurre indoeuropearra dela, eta ze suposatu zuen bai gurean eta baita orokorrean bestelako kulturen konkistetan eta indoeuropearrek eragin bat izan zutelako eta modus operandi bat izan zutelako, eta uste dut laburrean bada ere hori akaso berreskuratu behar dugula. Bai, horretarako nahi gustatzen zait akuarelaren metafora erabiltzea, ez da? Zuk akuarela bat, horri batean baldin baduzu, kolore bakarrarekin akuarela bat egin da, alako masa bat eman dezagun, eta gero gainetik haste zara beste kolore batekin, beste akuarela masa bat jartzen, ez da? Bueno, zenbat eta gehiago pasa pinturan edo zenbat eta gehiago busti, gainean aterako zaizu geruza bat lodiago, opakoago, ala gardenago, azpikoa gehiago edo gutxiago ikusten utziko duena. Guk zer daukagu? Guk daukagu indoeuropar geruza harin bat, esan dezagun, besteak eduki dezaketena baino harinagoa. Baina ez du esan nahi gure gainetik pintzela pasa ez dutenik. Pasa dute guretan asko guztita eta pinturatik gutxi pasata, baina pasa dute. Orduan, indoeuroparre ideologiaren ajeak txitien pitian aurkitu daitezke gure artean ere, ez? Hori, inork ez dezala, pentsa, beti esatet kontrastea egiteko akuarela gauza bat dela eta tipularen mintzak beste bat. Tipularen mintzak, hartzen duzu mintza bat eta ateratzen da osorik, eta ez du arrastorik uzten azpikoan, eta bat bere isita gehatzen da, garbi, ez da? Bueno, geruza, kultura geruzak ez dira horrelakoak. Indoeuropearretaz ari garenean, ari gara lurralde eta inguru batzuetaz, ari gara garai batzuetaz, nola kokatuko genuke zer den kultura indoeuropearra, edo zein izan ziren nolabait kultura indoeuropear hori inposatu zuten komunitateak? Europan gehienean kultura indoeuroparrak dira, latinak, greziarrak, germaniarrak, zeltak, hori danak indoeuroparrak dira, ezta? Eta tokian tokiko goraberakin, Europa osoan zabaldu ziren. Bikingoetaz aritzen garenean aurre indoeuropearretaz ari gara, Juan Ignacio? Hoik ere dira akuarelan geruza mexamarra hartutakoak. Ados. Berez jatorriz aurre indoeuropearrak eragin hori izan dutenak edo. Bai, hori da. Germaniarrak orokorrean eta bikingoak bereziki. Baina, eta gure kasuan, hau, noski, ez zaigu etorri, ez dugu konkista bat izan, zentzu klasikoan, alegia, gurean ez du ematen izan danik, hizkuntza galtzera eramango luken egoera bat, alako sarraski orokor batzuk, eta ez gehiago izan da tantoka, sueroa jartzen dizuenien bezala, eta batipat, Elizaren bidez, azkenian Eliza izan da Erromatar imperioaren luzapen bat, eta indoeuropar kategoriak eta balioak eta munduaren ikuskera eta pixkat hortikan sartu zaigu, gehien bat hortikan sartu zaigula esango nuke, baita Germaniarrek eta utzi zituzten beste ikutuak, baina batipat Elizaren bidetik etorri zaigu eta noski, oso indoeuropartu xamar gauden, eta egon dira gure arbasoak. Gu gehiago, gu jau baina indoeuropartzea datorkigu Espainitik gehien bat, eta Espainiko kultura xurgatzen aigian einean, gero eta indoeuroparrago gara gure kategoritan da gure baliotan, da gure jokabidetan ere. Kuriosoa da, ze duela
10 urte, ez da oso urtira joan behar, eragin hori askoz txikiagoa zen. Xurgatze kultural hori aipatzen duzuna, telebistanen iritsiera, interneta eta bestelakoek izan duten eragin hori, eren egun arte oso bestelakoa zen. Eta hori inoiz aipatu duzu ez, oraindik ere ahoskeretan eta euskal fonemetan eta FA eta P-aren arteko nasketa horietan eta eren egun ere gertatzen zirela. Gazteleraren eragin hori oraindik askoz txikiagoa zelako, eta hori duela oso gutxi arte gertatu dela, ez? Bai. Hemen Tolosako parrokiko koroan badago anekdota bat, koroaren eta orkestaren historia kontatzen duen liburuan, zuzendari bat ez naiz goatzen orain nortzen, etzun lortzen koroak kantatzea, ez pianoin behar zuen tokian, eta partituran jartzezun P, ondo nabarmena ez da, eta nola asarretzezan da esatezien, hau piano dek, ez dek puerte. Orduan, bueno, bai, gure belaunaldian guk ezautu dugu, F ahoskatze, inoiz ahoskatze ez zuten euskaldunak ezautu ditu, gure aurreko belaunaldian. Beraz, oso urrutira joan gabe. Tira, eta indoeuropearren eragin horien artean luze eta zabalari egintezke, haren inguruan edo hauen eraginaren inguruan hainbat aipamen eta hainbat hausnarketa egin dituzuzuk zure liburutan esaterako eta beste hainbatetan ere izango dira, baina aurrekoan nolabait aitzakia edo udako ikastaro hauetan hartu zenuen bidea, izan zen nolabait indoeuropearrek gizonezko figura mitologikoak edo mitologia nolabait gizonezko figura horiek gutxitzeko zuten joera horretan guk mari asko jaso dugula, baina xuar esaterako oso gutxi. Horre iristeako, denbora baldin badu, bai. Beste ziritxo bat sartuko dugu. Arkeologo batek arkitzen duenean traste bat, objektu bat arkitzen duenean lurpean, egundoko erdoi zoldakin, zer dan ikuste ez dela, edo ondo antzemat ez dela, mundun ez dago arkeologo bat burutaziotan hasiko denik, esan ez, honek usteut, badula ez dakizeren tankera eta konklusioak ateratzen hasi, ez mundun ez dago bat ere. Arkeologoak hartzen du eta bidaltzen du laborategira garbitzeko. Eta garbitu eta zolda guztiak entzen diotenean eta ikusten denean zer dan, orduan hasten da teoriak egiten da esateu kontxo. Hau, ez dakit fibula bat da, edo horraz bat da, edo horrazi bat da, eta antzeko bat beste alako tokitan hartu zen, eta loturak egiten hasi ez da, baina aurrena garbitu. Mitologian ez da hori egiten, zoritxarrez. Segur asko zer ikusi izango du mitologia unibertsitateko ateak betidan ikitsita eukitzearekin. Orduan, mitologia, hartzen da, jendeak hartzen du mito bat, eta hasten da teoriak egiten. Mito batetik edo mito sorta batetik, ez da? Claro, kontutan izan gabe, mito horretan, eta batez ere aspaldikoa baldin bada, zatik logikoa danez, eta denok ulertzen dugunez, zenbat eta zarragoa izan, ertoia gehiago izango du, eta zolda gehiago, eta desitxuratuago egongo da, ez da? Horiek danak aintzat hartu gabe, mitoa barandian jaso zuen bezala, hartzen dugu, eta hasten gehiago teoriak egiten da, konklusioak ateratzen horren inguruan, eta ez da posible hori. Batez ere zarra baldin bada, pentsatu behar da, testu inguruak aldatzen direnean, batipat gauzak aldatu egiten direla. Hemen kontatuko izuet, kontu bat oso politia, nire Pariseko irakaslearen ikergaia zana, eta benetan oso iradokigarria dana, baita ilunbekoa komentatzeko ere. Danetarako balio duna, bide batez. Kusi alduzu, ilunbekoa gero hariko gara, tira horrela. Zer gertatzen da testu inguru aldaketakin, da. Nire irakasle honek ikertze zuen kasu bat, bere kokalekua zen 8. mendeko Irak ingurua, hor Bagdad eta Siria, Bagdad, Damasko, inguru horretan, ipuingintza indarrean zegoen orduan. Influencerrak ziren, plazatara etorri eta ipuinak kontatzen zituztenak. Eta oso baloratu da zen, ipuinak ondo, ipuin kontalari on bat, oso pertsona handia zen, ez da? Orduan bat zen, gaurko telebista bezala. Eta testu inguru horretan, momentu batean, islama zabaltzen da eta nagusitzen da. Hor, gutxi gora bera, inguru horretan. 8. mende inguruen. Eta orduan kontatzen du, honek egitezun segimentu egitezion ipuin bati,
aurreko, budismoa edo antzeko zerbait zala, eta ipuin batek kontatzen zuen nola gizon bat izan zen hain onbera bere bizitzan, hiltzanean, asto batean errenkarnatu zela. Nonbait bakizu eskala bat nola dagoen, eta animali batzuk gizonaren, gizakiaren gainetik dut, ezta? Horietako bat da astoa. Orduan, sari bat izan zen, hain onbera izan zen, hain beste on egin zuen bere bizitzan, jainkuak edo budak edo zeinek, eman ziola grazio hori asto bihurtzeko, urrengo bizian. Etortzen da islama, eta islamarentzako asto bihurtzea madarikazioa da. Orduan, erakutsiz gure burmuinak nola funtzionatzen duen, bakarrik eatzen gea irudiarekin, eta ez edukiarekin. Orduan, hortik aurrea ez dago gizon on bat zela kontatzen duen bertsiorik. Eta bertsio guztiak itxura aldatzen dira erabat, gizon hori putako meik aiztona bihurtzeaino, esplikatzeko nola asto bihurtu zutela. Asto bihurtu zela. Bueno, horrek ze erakusten du. Testu inguru aldaketa batek dana desitxuratzen duela. Eta honek balio du, lehen esaten honan bezala, ilunbeako, nik hainbat kritika irakurri dut ilunbekoaren inguruan, eta zer gea, ilunbe da, asto bihurtzen dan gizonaren irudiakin geratzen dan planteamentu bat, eta gero horren inguruan edukiak eta zek, ez dauka aurrekoarekin zer ikusirik. Testu inguru aldatu egin delako, gizartea bestelakoa delako, ez da. Eta horre egite zaizkion kritikak alde horretatikan ulertu behar dira. Eta alde horretatikan ere, helduko diot orain gaiari. Bueno, oso zabalduta dago ustea Indo-Europarren aurretik, dana matriarkatu bat zela, eta emakumearen garrantzia handiagoa zela, gero izan dena baino, eta ez bakarrik garrantzia handiagoa, matriarkatu esan nahi du emakumezkoek agintzen zutela, eta nagusi ziala nolabait, pentsatu behar da gizartean, zatik mundu simbolikoa eta gizartea beti eskutik helduta joaten baiti ez. Orduan ikusten dugu mari alde guztietan, beraz, konklusio hori ateratzen dugu, ezta? Eta hor, proposatzen nuen gogoeta bat, mariren nagusitasun hori betidanikoa ote dan, pentsa daiteken betidanikoa dan, ala pentsa daiteken iragazki batetik pasata gero mari iritsi zaigula eta beste zerbait ez zaigula iritsi, ezta? Hori zan gogoeta. Eta, badira zantzuak pentsatzeko garai batien sugar gaur egun mariren konsortea eta konsorte esan dezagun aula edo bigarren mailakoa edo dena, bere garaian garrantzia handigoa ez otezun izan, eta gaur mariri lotuta ikusten ditugun hainbat irudikapen ez otezian berez sugarri lotze zitzaizkionak, ezta? Eta horren demostrazioan aurrera egiteko, bi gauza erabiltzen dituen, batipat, aldana, noski, batetik zantzuak bilatu, balizko garai bateko sugarren garrantzia handia adieraziko luketen zantzuak. Zeren gaur egun, eta Barandiranek berak esaten du, bi gauza horiek esaten ditu, batetik zeinen berdinak dien mariren eta sugarren azalpenak, beti suzko egitaia eta funtzioak batetik bestera, mendi batetik bestera pasatzen danean antxe izaten da, eurila, ekaitza, normalean modu bortitzean, bakarrik geratu da, modu bortitzean, eurila eta ura, baino ekaitzakin eta lotuta. Eta aldi batetik zeinen berdina dan, eta gero bestetikan zeinen pobrea dan sugarren inguruko mitologia, mariren inguruko mitologiakin konparatuta. Hoi Barandianek berak esaten du. Da normalean komentario gutxi ez ditun, baina hor, pixkate, harrituko balu bezala, ze eskasa. Eskasa eta toki batzutan nahiko kontzentratua ez da. Hor, bibide daude. Hori erakusteko. Batetikan, hori esan nahi dut, balizko, aspaldiko garrantziaren bata da deusestatzeko aleginen tamaina.
oroitzapena deusestatzeko aleginen tamaina, ezta? Eta hasten itzen esplikatzen Ulizarrea, ioko zineten, Ulizar deritzen mendira. Bai. Ulizarren badakizue nola dagoen hondakin batzuk. Bai. Ez dakit badakizuen zer dan. Ez. Nik egoin dela gutxi arte. ez nekin, baina beti oso kezkatuta. Ulizar entzule Euskal Herrian entzulea kokatzeko, berastegi eta gaztelu artean legoke? Muga da, Areso, berastegi, gaztelu, hor gaztelu kolonia bat daukelako, badakizu nolak izaten da, nolako terreno puskak erritikan aparte, eta Orexa, ustet. Ez dakit labur. Beraz, Gipuzkoa eta Naparroko muga horretan. Bueno, eta ikusten da, Iruñatik Donostialdea zuazela. 15 zuazela? 15 zuazela, ze nola da, gasolindegia? Pagozelai pasa, eta Pagozelaitik behera lehitzaldea zuazela, ezkerretara begiratuta, hor gainean ikusten dan mendia. Bueno, hor menditontorrean dago egitura bat, nik ez da ikintzan, edo gaztelu bat, edo begiratzeko vigilantzia torre bat, edo ermite bat, eta gero jakinun ermite bat zala. Zergatik egin zuten ermita bat hor? Ermita bat hor egin zuten sorginak izan zirelako, pixkat beherago dagoen kobazulo batean, 16. mendean. Eta zergatik egin zuten, esplizituki, kasua oso interesantea da, nahiko hurbileko daukagunako eta ondo dokumentatuta daukagulako. Eta Granadan, 15. mendean, noizbait, kontzilio edo alako Elizaren goi mailako zea batean, sorgin kontuak eta estazianean esan zuten, sorginak azaltze ziren tokia santifikatu egin behartzala. Orduan, sorgin azaltze tokian, ermita. Claro, hori esplizituki esan da dago. Naiz eta, badakigun edo pentsa dezakegun hori aurretik datorren politika baten segida dela, ezta? Eta hau esaten dut, zeren, mitologian bertan arkitzen dugu esaera edo topikoa esan dezagun, alegia maiz errepikatzen dana, gentilak eta sorginak eta buketu zirela ermitak egin zirenean. Hori mitologian gorde da, eta gero ikusten duzu 16. mendean Elizaren agindu esplizitua idatziz jarritakoa, eta ordu, pentsa dezakezu aurretikan ere, paganoa zaguntokian, egitezala zerbait, ez da. Eta begirazue, Aralarko San Miguelen zekatxarro bikaina egin zuten. Nun eta Teodosio Goñiko Teodosio hori erensugea azaldu zitzaion lekuan. Eta San Miguelen laguntza akatu zuten lekuan. Kasualidadea baliz bezala, sugarren leizezuloak eta sugar bizi dela esaten dan toki gehienak Aralar inguruan daude, hasi ataundik eta balerdiko zea hortatikan, bete lutikan, uarte harakilen, Lizartzan, buelta oso eman Aralarri eta hortxe daude sugarren agerpenen bildutako albiste gehienak, ezta? Eta horren erdian gero San Miguel eta, esaten dugun bezala, aurreko paganismoaren indarra erakusten du ua deusestatzeko aleginaren tamainak. Eta 12. mendean olako santutegi bat angoran eginda, pentsa daiteke bazula indarrik. Horrekin lotuko genduke baitare badegula beste guztira 5 erensuge hiltzaile ditugu Euskal mitologian katalogatuta. Bata dugu Aralarren, Uarten, beste bat daukagu Lapurdin, beste bat daukagu Zuberoan, beste bat daukagu Arrasaten, Arrasate ere, Mondragon, zan ustez dragoi batek hankapetuta zeukan herria. Eta gero beste bat daukagu Bizkaian, ume bat da, ez nahiz gozen oin herria zehazmeat zein dan. 5. Orduan, badago, erensuge akatu beharra, noizbait sentitu zuten. Behar larria, ezta? Horrekin lotuta, beste bide bat, bere garaibateko garrantziarena da, Indo-Europar eskematik, Indo-Europar eskematan erregetzak bilatzen ditu zilegitasun bideak. Bai?
importantena, bakizue, burruka dinastikoetan, eta zilegitasuna da importantena. Zilegitasuna, nori dagokio erregetza, ez da? Zilegitasuna. Bueno, zilegitasuna justifikatzeko badago leyenda ziklo bat Indo-Europarren artean, nun Indo-Europar jainko baten, edo jainko bat bera, edo jainko baten hurbilekoa, edo ondorengoa, esposatzen du, konkistatzen duen lurralde horretako printzesa edo haundiki baten alaba. Eta nolabait hortikan dinastia bat sortzen du, zilegitasun osoa duena bi aldetatik, batetikan jainkoek emandakoa eta bestetikan bertakoen aldetik ere, bertako elitetatik datorren zea bat alako. Bueno, hor illa beti, espaldin bada akuarela zea harineko beste tokiren bat, nun edoan gertatzen, amarretik, unetik 85etan, elemento arra jainkoen gandik datorrena, oida, Indo-Europarra. Eta emea da, lur okupatuaren zeatik datorrena. Euskal Herrian ere, 16. mendean badugu lako bat, eta badugu Don Diego López de Haro, aurkitzen duela Mariren antza duen izaki bat, andre bat oso dotorea, oso zea, eta hauntza hanka duena, gero ikusten duena, ezkontzen dana baldintza batekin, da bere umeak ez diela Elizara sekula sartuko, eta olako. Eta gero, azkenien, bueno, ez da betetzen, eta ies egiten du hanbotoko zehara. Bai, hor ere, badaukagu, elementu arra, da Indo-Europarra, esan dezagun, zain bizkaikoa da, baina bizkaiko jauntxo nobletakoa eta emakume hori. Bueno, baina bi mende lehenago badaukagu kontrakoa. Eta da, kasu, bakarra ez da, baina bakarretakoa. Ze gertatzen da? Eskoziatik etortzen den printzesa bat, pentsa daiteke hori lotu leike seguru asko euskal nobleziaren sustraietan dagoen bikingoen zeakin, Eskoziatik datorren printzesa bat ezkontzen da Erensugeakin. Eta hortikan sortzen dira Bizkaiko nobleak. Nork ematen dio zilegitasuna? Bertako Euskal Herrin aldetik elementu arrek, Erensugeak. Horrek ematen du, ze garrantzia eukizezaken garai batean, azkenien poderearen zilegitasunaren giltza, Romulo Marteren semea dan bezala, jainko batetik datorkien bezala, hemen Erensugeak ematen du, gero, esposatze hortan, da hortik handatozen aia die Bizkaiko nobleak. Jaunzuria famosoa. Bueno, azken ondorioetan segituan murgilduko gara Juan Ignacio Artxogarekin, baina zai daukagu Iraia Kanbra gure estudio zentraletan azken ordukoari heltzeko. Iraia, egunon? Egunon, hori da, azken ordukarekin gatoz, oraintxe heldu zaiguna. Pedro Sánchezek Moncloan emandako adierazpenen arira Israelek Yolanda Díaz eta Sira Gregori sarrera debekatu die eta Sánchez antisemitismotik salatu du. Israelek gogor erantzun dio Espainiako gobernuak Gazako genozidioaren arira iragarritako neurri sortari. Tel Avivek salatu du neurri horiek direla ustelkeria eskandaluetatik arreta desbideratzeko saiakera eta Pedro Sánchezen gobernua antisemita izatea eragutzi dio. Gideon Sahar Israelgo kanpo arazoetako ministroak adierazi duenez, begibistakoa da Sánchezen gobernu usterak Israelen aurkako etengabeko eraso antisemiten bidez bere barneko arazoak estali nahi dituela. Erantzun horren baitan Yolanda Díaz, Espainiako gobernuko bigarren presidente ordeari eta Sira Arrego gazteriako ministroari Israelen sartza debekatu diete eta harreman instituzional oroeten da geratuko da beraiekin. Israelek iritzita bi agintarek marragorri guztiak gurutzatu dituzte. Sarreko hartarazi duenez, Díaz Sánchez presidentea politikoki ahul dagoela baliatzen ari da eta pausoz pauso bere ikuspegi anti-israeldarra eta antisemita ezartzen saiatzen ari da. Yolanda Díazek bere aldetik erantzun du harro dagoela Israelek sartza debekatu diolako eta berriro ere salatu du genozidioa egiten ari den estatua dela Israel. Horrez gain azpimarratu du herri palestinarraren eskubide alde borroka jarraituko dutela eta hori gaurkoz esatekoak. Eskerrik asko Iraia Kanbra, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratian, guk bien bitartean. Aurrera jarraituko du hementxe bigarren kafean, eta Juan Ignacio Artxoga agurtu egin behar dugu segituan, baina, tira, nolabait orain arte adierazitako heldu eta datorren astean jarraipen emango diogu, ze badago hemen testigantza bakarra, nolabait
testuinguru guzti honi, borobiltzeko aitzaki ematen diona. Bai, oain arte komentatu duguna, dira, ze zantzuak eta ze oihartzunak dauden pentsarazteko garai batean erensugeak izan duen garrantzi, oain baina asko zaundigoku, ezta? Baina gainea badago testigantza bat bakarra, duela 2000 urtekoa, eta bertan ikusiko dugu, datorren astean kontatuko duguna, suspense utziko dugu momentuz. Hoixe, Juan Ignacio Artxoaga mila esker eta datorren astera arte. Erki, horren arte. Entzuleok 11:06 minutu bagoaz aurrera, hemendik oinatira egin behar dugu salto, eta txokolate jaten jarriko gara gainera. Ui, a ver, Goiuri? Zu. Hola, bai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Iritzi helduak, uste handikoak gure herriaz. Goiz eta arrats, berriketan gure herriaz. Nik nahi nituzke, halako segurtasunak eduki. Zerbait leku batekin lotzen dugunean, zerbait hori leku horretan oso errotuta dagoelako izaten da. Dexente egin behar da atzera, txokolatearen eta oinatiren arteko loturen jatorriak topatzeko. Bide luze bezain oparoa izan da eta txokolate isia interpretazio gunea izan da herriaren eta txokolatearen arteko harreman horretan sakontzeko irrika sortarazi diguna. Gure kabuz, tajuzko ezerrez genuela egingo bagenekien, eta oinatik eta txokolateak duten harreman horren inguruan asko dakien pertsona bat gonbidatu dugu bigarren kafera. Anton Azpiazu da bera, eta bera izango dugu, oinati eta txokolateren arteko harreman honen gida modura lagunduko diguna. Anton, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Apa, egunon. Zer moduz gara? Ondo, xirimirekin baina ondo. Udarako bero zakarren ostean eskertzen da, ez da horrela preskura pixka bat. Baina honek gorrinatu ingo danak. Bueno, Anton, esan dugu, oinati eta txokolatearen arteko harremanen astapenak bilatzeko dezente egin behar dela denboran atzera, ez da? Bai, erketan dia hemen dokumentazioak 1650 erketan da kakabon izena. Gero txokolate urtengo, lehenengo bentze kakaoa. Eta zeintzuk dira, Anton, lehendabiziko zantzu horiek edo nolakoak dira lehendabiziko arrasto horiek? Lehenengo dokumentazioa agerketan da Oñatik Unibertsitatean, eta dia kakaoakin fakultate farmazian itxezan nahazketak eta kakaoakin itxezan. Batik kakaoa eta txokolatea, berua dauenean da likidua, eta hotza dauenean iten da gortu. Zuk urtuta dauenean nahazketan duzu medikamentua, eta denporiakin igena hotzitu. Da iten da pastilla gorti urteten daue. Oñatiko lehenengo pastilla gortzezan. Eta baina ez oñatin bakarri. Euskal Herriko, Europako Unibertsitate danak teknika hori da gain. Unibertsitate betik ekuidau jakina eta dirua. Hortik azizan. Gero denpora geixoke, tailar txikitsuak azizian, eta hemen berrota 12-11 lekuak txokolate itxezana, gutxi, baina hauxe. Gero oindala berrota 10 urte, hemen 11 behatzi fabrika, behatzi tailar, beste mota batekuak, eta gero argin jarra etorri zanean, hemen 11 11. Eta gero azken aldizan 7. Doin bat. Beti fanda egoitzi bera. Eta Anton, esan duzu, unibertsitatean agertu zirela lehendabiziko zantzu horiek edo arrasto horiek gerora bilakaera bat izan zen, lantegi asko, badaukazue bilakaera edo edapen horrei zergatik gertatu izanaren arrazoirik?
Bueno, oinati berezan herri neko ondixak kakao etorri zanean, 5.000 eta piku biztanle dakon, inguruko onditzuena. Betidanik izan da oinati komerziala, diru leku bat. Eta hemen, dauz berrota amairu armarri. Armarri horrekian be, erabeke zen txokolatia. Zeba zein da, txokolatia eta kakaoa dauz bisa batea dia, mea kakaoa zen oso karestisa, oso karu, eta beste alde batetik produktu kolonial zuen, Ameriketatik etorte zuen. Oso zaila, jauntxo bakarri ekuileken hori. Baina gero ja fabrikak eta horrepa, ez dakit, oitxuria, o zela, ez dakit. Zeatik ez dakit. Baina hemen hainbeste, hori da, ez dakit mauan, arrasatzen zerraura zela hauzen, etorri, ez dakit, zeatik izango zen. Ez da, plantazinen kakauenik ez da, azukarren ipestau ezer, baina da, espresamente hori segitiko dago herri bat. Eta gero ipatu duzu, oparo aldi edo lantegi asko egotetik, bilakaera horrek ere, izan zuela ez, beste alde bat, nola baitere, ez dakit, gainbera esan edo bintzat, goitiberako, hasieran beti gorako joera izan zuen bezalaxe, goitiberako ere etorri zela. 1960 izian, oinatein dauzen, 3 fabrika, neko handixak, beste da tailara zian, eta danen artian dauzen hemen 950 langile. Hori direktuak. Aparte itxetan da, gauza batzuk itxezianak, kolomuak aldatu, eta lautxe. 950 piko herri bateako asko da. Asko. Eta geroia 1980 izian, ja azizian esportaien. Rusia, Arabia Saudi, Rumania, Inglaterra, esportazioak emutxoa, nonen bizitazun handisa. Eta gero, beste problema batzotik, adibidez, hemen dauzenak maiztegi, horrepa, pasekin dana da gauza bat, familiarreko lana zian danak, osea, fabrikak. Orduan, jajunak itxitxu, 25 ordu lana egunean, eta zemia berriz 12. Eta bestia berriz, atzeti datozenak, ez dako denporei diru azteiteko. Bai, pasado dugu, maizteekin eta loiolakin. Da hemen gatu zen bakarrik, zahor. Da zahor jente geixen egon zana, egon zian 220 persona. Iken dauen, esportazioa geixena, 3 errelegotan lanai, eta aixezak. Da oin berriz dau natra, eta honepe iken da 3 errelegotan, da honepe munduan eruten dago de produktu. Zuk zeu, Anton, zure arrastoan jarri gaituztenek aipatu digute, zuk zeuk ere, urte askoko harremana izan duzula txokolatearen ekoizpenarekin. Gero Anton ordea, aipatu dugu sarreran ere, txokolate isiaren figura hori agertzen da, interpretazio zentroaren figura, gauza bat da, bazuk aipatzen duzun hori ez, lantegi asko egotea, loraldia izatea bere garaian, gero goitiberako joera hori ere aipatu dugu, baina nola sortzen da txokolateixa interpretazio zentroa sortzeko ideia hori, eta ideia sortzearekin batela nola garatzen da? Entzu zengoz, 2004an zahorreko marka zaldin zen natra. Nik ikusten nuen, oinati desagertu ingo zala, txokolatean buruz desagertu ingo zala. Eta orduan, nik indeben dokumentazioa topau, nun da universidadian, oinatiko udaletxian, delaiko askotan txokolatean buruz, eta gastatu nuen liburu bat. 2007an, indeben liburu bat, eta da kakaoren iluntasuna. Eta gero, urrengo urtean, gertatu nuen hemen zentro interpretazio bat, esplikatzen zerban txokolatia, eta hori, txiki bat zen. Eta hoia, ekimaton ditxua da, hemen eakusten da, zela jaten dan txokolatia, zeu zein dakon, nundi datorren, historia nahazi kakao batek, eta azkelengo txokolatiak. Zatek, ez da hori. Azkenean, nahi arrazoia mundoztein, zatek ikusten da, gaur egun dauela natra, da multinazional bat, ez da lehenko moguan, eta natra beste batzuk inglesak eta hozituen, da multinazional bat herrixekin janekin ez dagoela ez da egitik. Lan aiken daue, egiten da, eta kitxo. Ez da lehenko moguan harreman handixekin langileak eta oinatik,
kanpoko jendia, eta oso diferente da. Eta horretik guduna, oinatiko horrixekin, bai, udaletxia, turismo bulegua, eta neuk, gertatu hemen da, zento interpretazioa txokolatia. Zutortze zauna, eta hemen esplikekin dira gauza danak, proba hube bai, usen jo bai, eta dana txokolatia eta kakao. Batik, kakao barik txokolatia ez da bitek. Lehenengo kakao. Kakao nizko izan buruz, kontaiken da, txokolatia. Hori ere, Anton, ari zara azpimarratzen ez da, nola baitere, esan dugu, hor, 16. mendeko arrastoiek badirela, gero oso oparotasun handia izan zuela, eta zuk zeuke aipatu duzu, gero gainbera bat ere izan zuela, ez dakit, horrelakoetan gertatzen da, gauza bat goitiberako joera izaten dutenean edo gainbera izaten dutenean, gero hori, jasota geratzeko zailtasunak izaten dira, jendeak ez diolduna izaten, ez dakit arazo iturri edo izaten den, eta horren aurrean zuk ikusi zenuen, ez, hor gabezia bat zegoela, utxuna bat zegoela, eta horri nola edo ala behintzat utxi bertzitzaiola. Nik itxut gota 15 urte fabrikan lanien, niza horren egin. Ikusten neben, dezagertin gozala. Ikusten neben, guaza pesaitin neben, nik hau ja neatzetik ez da torrien hor, izteia gurot, eta nik zentxate, lagundu, zatik informazioak eta gauza nekin bit. Eta topo dut, eta ineben, 16 urte ineben lehenengo informazio dana topaiken, eta liburuetara, dauen txokolatizia. Dauen etorten da, urtean etorten dira, 6,000 persona etorten dira ikustea eta entzutea eta probaitia txokolatia. Zerke, zer den txokolatia. Bai, Anton, musika apur bat jarri dugu tartetxo batean, baina esan duzu, jende asko pasatzen dela bertatik, ez dakit, zentzu horretan txokolateixiak, ez dakit, oinati bertako gazteekin, ingurukoekin ere, lanketarik edo egiten da modu berezian gazteek, dozen belaunaldiek jakin dezaten duela ez hainbeste, zer izan zen oinati? Bai, horta etorten dira, eskola danetak etorten dira, ez oinatiko bakarrik. Kanpoko neskaila mutiko etorten dira. Ikustea, ze influenzia ekuida ben txokolatiak oinatien, langileak zela, herri bat zela bolkau zanet, hori da nahi esplikekin da. Mira, da, herrikuan dako eta bertan dako. Herrikuekin neko beteta hau, neko jende asko etortzen da, eta txokolatien buruz, pasekin dena da, gauza danekin moduan, honek jarraiketako ikusten da zaila dela. Etik hemen lana inbiuzu, musu truke. Eta orduan, muten dau, mendik hoi bat urtea, hau gauzak espadia aldaketan, ez da ertingoa. Oinako filosofiak inbentzat. Igual ongoa den da matola, baina oso zaila da mantenitzea. Txokolateixia jarri zenetik, Anton, aipatzen ari zara, zaila dela mantentza, baina somatzen duzu, ez dakit, nola baitere, herrian akaso lehen etzegoen ezagutza edo nola deitu edo behintzat txokolateixia badela oinarri bat aipatzen ari garen ondare hau galdu ez dadin behintzat hor egongo dena. Dudek ez. Hor gaina udaletxio zela sartu da, turismo bulegu ope bai, orduan pultzaketan gabiz daun artean, lotura bat txokolati eta oinati. Oinati eta txokolati guzimo. Eta dako, loturia, jende asko dago, jende asko etorten da, introduziu eta zartuta dako txokolatizia oinati moduan, eta oinatiko jende anak etorten dira, jardiak dixen da gainera, lehen txokolatizia fabrika da zan, esen lortu gertaketia, eta oinatitia txokolatia bada. Baina esatitxo ben, bila txokolatera, baina ez gaurki, oindala 1 urte esan, bila txokolatera. Hemen oso sartuta hau txokolatia eta oinati. Eta zentzu horretan, Anton, ez dakit, garai batean oinatiko lantegi horietakoren batean lanean aritu, eta gerora oinatitik kanpora joan den norbaiten arrastorik edo norbait honetaz enteratu eta kanpotik zuekin jarri dira harreman eta guk izan genuen lotura bere garaian edo horrelako bitxikeria edo anekdotarik izan duzu. Bai. Hemen txokolate sorbea Iruñan dauena ebilizian oinatiko batzuk. Bos joan zian,
1956 jantzien arata montaduen fabrika bat. Da eurekin, oindako harreman oso onak, eurek esplikatzen, zela izan da fabrikia, zela izan txokolatia, eta hori da. Osea, harreman oso onak. Eta kapoko jende hona torten dana bai, zatik, betu, anedota bat esan gotzut. Fanzan, oinatiko talde bat, este posto, lagun fanzian, Nueva Zelanda. Da Nueva Zelanda dauzena, batu matek galdetu txoen, batei, zer da. ¿De dónde sois? O hola, corazón, eta nosotros somos de Euskadi y tal, San Sebastián, San Sebastián, al lado de Oñate. Al lado de Oñate, eta bai, Oñate, eta es que nik han ezagutan dut txokolatixekoa, eta ebe txokolateekin buruz da, eta bere zemiekin jauen hemen urte eta piku lana, eta horretik dako nire amistadea, eta hori. Baina, esan da, eta ikaratuta egatu zinen, Nueva Zelanda ban, eta entzo, Oñati, osea, Donosti, sí, al lado de Oñati. Importante. Begira, zentzu horretan, bi norantzetarako ere balio du alde batetik, zer egin den, eta Oñati zer izan den erakusteko, eta kanpotik norbaitek Oñati eta txokolatea lotzen dituen zerbait baldin badu, zuekin harremanetan jartzeko ere, bai. Anton, luzarorako eman dezaken gaia da, eta uste dut, gaurkoa hemen utzi, baina itzordua jarri behar dugula, datozen egunetan edo jarriko dugu, hemendik bertara bisita bat egin, txokolate isiara bertara bisita bat egin, eta han, begien aurrean ditugun guztiekin, lasai eta luzaro eta oparoago aritzeko, beraz, lehendabiziko harreman hau eskertzen dizugu, gaurkoan testu ingurua eta lehendabiziko xetasunak emateagatik, baina esan dagoa, bigarren itzordua jarriko dugu Oñatin bertan, eta luz eta lasai arituko gara txokolate isiaren, eta Oñati eta txokolateren inguruan ondo iruditzen bazaizu. Oso, mila esker. Eskerrik asko zuri, Anton, hori izan. Venga, zuri, venga, hor. Zirudien denak etorkizuna ginenean Aleak aldatu, alago aldatu gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Oh boy. You said your phone was broken, just forgot to charge it. Whole outfit you're wearing, God, I hope it's ironic. Did you just say Asmoa genuen ostiralero zuekin puntu morea izeneko sekzio berri bat estrenatzeko, baina joan den ostiralean askotan gertatzen zaigun bezala, edukiak eduki eta gure gonbidatuen hitzjarioa bide, ez genuen tarterik izan puntu morea estrenatzeko eta gaur izango da hortarako eguna. But there's a cuter word for it. I know. Borrego, Real Academia Espainolaren hiztegiaren arabera, persona sencilla e ignorante. Sinonimoak, tonto, necio, memo, pusilánime, infeliz, boludo. Eluiarren begiratuz gero, tentel, lerdo. Pertsona batzuei izena ezin hobeto datorkie. Horixe da Francisco Javier Borregoren kasua. Borrego auzitegi goreneko eta giza eskubideen Europako auzitegiko magistratu ohia da. Eta joan den ostegunean, Voxek Espainiako Kongresuan antolatutako
genero ideologia eta salaketa faltsuak Espainia Argentina izeneko jardunaldiko izarra izan zen. Why so sexy, you so dumb, and how survive the years so long if I'm Jardunari alden helburua antifeminismoa edatzea izan zen. Bide batez, ekitaldia Alderdi Popularraren eta PSOEren baimenari esker egin zuten. Eskerra Republika de Cataluña, BNG, EH Bildu eta Sumar aurka agertu ziren. Baita dozenaka erakunde feminista ere. Ezin omentzen horrelako jardunaldi bat oztopatu ordea, konstituzioaren aurkako eraso nabarmenik ezean. Baina tira, han gertatutakoa gorrotoietzaldi bat izan zen. Gure lagun Borregok alaxi esan zuen eskuak altxata. Manosferako kidea naiz eta harro nago. Hitz egin genuen behin hemen manosferaz, baina ez da harro egoteko modukoa. Misoginia eta gorrota zabaltzen dituen online komunitateen sarea gero eta handiagoa. Genero berdintasunerako mehatxu larria da. Narratiba toksiko horiek ez dira jada online espazioetara mugatzen. Haren eragina kulturan eta politikan iragazten ari da oroar. Genero indarkeria hutsalduz eta estereotipo diskriminatzaileak indartuz. they choose me, I'm not choosing them. Amen. Baina handiagoak ere bota zituen Borregok eta bere lagunek baita ere, atzoko jardunaldi, osteguneko jardunaldi antifeministetan, pertsona transen aurka, soilik bai da bai legearen aurka, Open Arms itxasontziaren aurka, bai, rasismo puntu bat ere beharrezkoa zenantza, zergatik ez, eta salak eta faltsuetan azpimarra jarriz eta ona hemen gaurko puntu morearen arrazoia. Goazen, mesedez, datuetara Borregori eta lagunei, ez zaizki bat ere datuak gustatzen, baina guk, bai, maite ditugu, eta ona hemen entzun beharrekoa. Eskuragarri dauden azken datuak estatuko fiskaltza nagusiaren memoriakoak dira. 2024an argitaratu zen 2023ko datuekin. Eta kondenadun salaketa faltsuen zenbatekoa 0,0010 zenbatu zen. Hau da, urte horretan emakumeen aurkako indarkeriagatiko 2 kausa frogatu ziren judizialki, kausa faltsu, 1989 auzietan. 12 kasutan iriki ziren prozedurak arrazoi errengatik, eta 4 oraindik izapidetzen zeuden memoria argitaratu zenean. Hau da, estatuko fiskaltza nagusiaren memoriak honako hau berresten du. 0,0010 baino ez zirela zigortu faltsuak izateagatik 2023an. Baina horrez gain, 2009 eta 2023 aldian, kondenatutako kasu horien bataz bestekoa oso txikia dela baita ere, 0,0084 ingurukoa. Gehienez eta asko jota, 0,0085. Oraindik ere, martxan zauden prozedurak kontuan hartzen baditugu, baina hori da gehienez. Orduan, Borregori, bere lagunei, eta feminismoaz gaizki esaka ari diren horiei guztiei esango nieke, kentzeko begirada salaketa faltsuen asuntotik. Esan bezala, 0,0010 direlako soilik. Ez dauka zentzurik diskurtso bat ere ikitzak honen gainean datuak horiek izan da. Goizeko 11:09 minutu bagoaz azken txampan murgiltzera eta bagoaz Kolonbiara bidean hartzera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868.
ikus dezagun, zer gertatzen den, baina, bueno, momentuz leia bizia urdei bai eta horio. 200 metroren faltan 12 segundu ateratzen da biltzalako, Dolose aldea bigarren tokian, Donostiarra hirugarren tokian, eta... Aldeko igandeko demora egingo du, Bai, segundutxo bat hobeago agian. 0-4-77 Bermeok, bueno, poza guztiena Gorkaren berri. Horrez dago asko esateko. Iritsi da arraunearen urteko itzordu nagusia. Kontxako bandera zuzenean naiz irratian. Igande honetan, 11 hasita analisi honenarekin. Kontxako bandera, naiz irratian. Salida del vuelo con destino a la felicidad. Por el mundo me encontré cosas hermosas que antes no veía. Entzuleok, baute da kafe hartzeko Kolombia baino toki hobeagorik, guk bigarren kafe hartzen dugu egunero, naiz eta ez den egia. Nik oraintxe 3. hartuko dut, baina 3. hartuko dut kafeaz asko dakien herrialde batekin loturan, inoiz gurean izan dugu, Jose Miguel Ramírez Giraldo, Pereirako semea, kolombiarra, euskalduna, eta tira, poliglota, bestein bat kontuen artean etxiontako lagun. Baina aurten, tarteka Kolombiarekin konexioak egingo ditugu, eta Jose Miguel Ramírez Giraldo izango da, gure lotura, berak jarriko dizkio begiak eta hotxak, Kolombian gertatzen diren hainbat egoerei. Eta tartean, azken asteetan, azken mugarritxo bat ere egonda, Israel eta Kolombiako gobernuaren arteko harremanen artean, ikatz salmentaren blokeo edo ezezko hori Kolombiaren aldetik, Petro presidentearen nolabaiteko, garaipen txiki bat izan da, hainbat urtetako harreman eta gora beretan ere mugarri bat suposatu duena, dagoeneko harreman etete bat ere izan zen nolabait maiatzaren batean, 2024an, harreman historikoa ere, armamentistikoki lotura hondiak, hemen uribismoa ere ipatu beharko genuke, kontzeptu asko dira, baina denetan lasai asko murgilduko gara Jose Miguel Ramírez Giraldorekin. Jose Miguel, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, eta eskerrik asko gonbidatzegatik beti placer handia da niretzat. Zuekin aritzea. Plazerra gurea da, zalantzarik gabe, eta tira, zu goiz jaikiarazten zaitu gurerako, baina eskertzen dizugu. Eta murgilduko gara, gaiean, zeipatu dut ez, pixkat mugarria izan dela, Jose Miguel, ikatzaren salerosketa edo salmentaren kasu honetan etete hori, diru iturria handia suposatzen du Kolombiarentzat, eta Kolombia eta Israelen arteko harreman ekonomikoaren muina ere bai, baina Gustavo Petro presidenteak norbait Israelekin harreman horiek eteten joatea eta genozidionen erdian bestelako harreman batzuk sortzea erabaki zuen eta erabakitzen jarraitzen du. Mugarri izan da, ez dakit Kolombiak nola bizi izan duen nolabait azken erabakia, Jose Miguel. Galdera ona. Azteko nik uste dute Israel darrentzat okerragoa dela gure ikatza ez jasotzea guretzat baino guk herrialde askori saltzen diogu ikatza munduko ikatz harrikatz meategirik handienetako bat daukagu iparraldean, Guajiran, Kolombiako ipar muturrean edo, eta nik uste dute Israel darrei 5% edo saltzen diogula, baina eurentzat oso garrantzitsua da. Nik uste dut konsumitzen duten ikatzaren erdia edo galduko dutela gure ikatza galtzean. Baina, orokorrean Kolombiar asko kezkatuta azaltzen dira, ze gure harremana oso estua zen, aspalditik gainera, eta, haiek ere guri gauzasko saltzen
zizkiguten, bueno, gero sakonago murgilduko gara, ezta? Gai horretan, baina, bueno, Kolombia oso herrialde polarizatua da, eta uribistak, bueno, eskuindarrak dira, eskuinaldean daude, eta haiek dira kezkatuenak. Eta batzuetan gauzak diren baino okerrago ikusten dute, haiek gure presidentearen batere zaleak ez dirarako. Beraz, badago nolabait Petroren erabakiak ere nolabait beti ere kritikatzeko joera uribismotik eta hori ere bada tartean. Nolako esango zenuke dela harreman hori? Israela aipatzen dugunean, eta hemen entzulea nahiko jantzia dagoela esango nuke, baina Eimar dire baina bardura, ez? Israeldar, judutar, sionista, sionismo zale, judutarren presentzia, lehenik eta behin, haundia izan da Kolombian, Jose Miguel, edo historikoki? Bueno, galdera bikaina. Galdera bikaina. Barkatu. Jose Miguel ura daten ari da, galdera honi erantzuna behar bezala emateko. Hobeto erantzuna alizatea. Vale. Orduan, bueno, azteko, esan beharra dago, hasiera batean, esan dezagun orain dela mendebalde edo, ez ginen hain lagun onak, kolonbierrok eta judutarrak, ze lege batzuk zeuden, beste erlijio kideentzat eta beste oso kultura ezberdinen kideak ziren herritarrei, Kolonbiarako sarrera, ekiditeko. Eta guk ez genuen judutar askorik hartu, adibidez, munduko bigarren gerraren bitartean, bai? Ze oso, esan beharra dago, hitz gardenez, oso gobernu xenofoa geneukan, eta oso judutar gutxi sartu ziren Kolonbian, bai? Baina sartu ziren gutxiak laster aberaztu egin ziren, eta, esan dezagun eragin erlatiboki handia eduki zutela, adibidez Gilinski familia gaur egun Kolonbiako familiarik boteretsuen artean dago, bai? Eta, zer gehiago esango dizut, adibidez Kolonbiak estatu sionistaren sorkuntza sustatu zuen, ez dakitzeatz mehatz nola gertatu zen hori, ze gerra bitartean judutar gutxi hartu genuen, eta gero nik uste dute mila bederatziehun eta hirurogeita zazpitik aurrera edo, Israeldik arma asko importatzen hasi ginen. Galil fusilak adibidez oso ezagunak dira Latinoamerikan eta Kolonbian, batez ere, gobernuak eskertiar gerrillarien artean eduki duen gerran, eta, zer gehiago, nik uste dute harremana, gero, harremana, pixkanaka,
indartuz joan dela, bai, ez da izan egun batetik egun bestera gertatu den gauza bat, eta bueno, gero badago gaur egun erlijio elementu bat oso importantea dela, bai? Lehen xenofobia eta beste erlijioaren kide izan zitezkeen pertsonen aurrean, baina gaur egun oso ezberdina da, eta gai hori ere ukitu nahi nuke alba da. Ados, bai, aurrera, Jose Miguel, heldu horri bai. Bueno, kontua da, azken, nik uste dut, azken 50 urteotan edo, Latinoamerikan handituz izan direla eliz kristau evangelikoak. Oso garrantzitsuak dira Latinoamerika osoan, Brasilen, Mexikon, Kolombian, eta eliz horietako kideak sionistak dira, sionismoaren zaleak esan dezagun, eta haientzat Israel ukaezina da. Ukaezina da eta ikutu ezina, eta Israeldarrak dira ez bakarrik erlijio, judaismoa praktikatzen dutenak, baizik eta Israeldar oro, jainkoaren seme alabarik nagusiak eta maiteenak dira, eta errespetatu behar dira, eta tristeki, genozidioa ukatzen dute sistematikoki, eta, nik ezin nuen sinestu, baina, joan den urtean edo, bideo bat ikusi zuen, non Netanyahuk oso hitz politak esaten zituen, pertsona hauei buruz, Latinoamerikako kristau evangelistei buruz, beren sustapenagatik, beren babesagatik, eta Beraz, harreman hori hor izan da, noski ikuspegi ezberdinak Kolombian, eta gaur egun gobernuan dagoen Gustavo Petroren ezkerrak beste modu batera ikusten du noski sionismoa, eta beste modu batera ikusten du gatazka hau. Aipatu dugu mehatzegintza eta honek duen, mehatzaritzak duen pisua bertako Kolombiako ekonomian, nolabait desoreka horretan ere, kaso Israelentzako sensibleagoa dela, Petrok ezarri duen blokeo hau. Bestaldera, harreman armamentistiko hori ere, historikoa da, Jose Miguel, eta lehen fusilak aipatu dituzu, baina esango nuke armadaren, hegazkinen eta bestelako hainbat teknologietan ere Israelek aportazio handiak egin dizkiola Kolombiari, eta harreman horiek ere nolabait eraldatzen ari direla pixkanaka Kolombiako politika armamentistikoa ere. Bai, egia da. Agian ez naiz pertsonarik jantziena militar kontuetan, baina egia da Álvaro Uriberen gobernuan, 2002tik 2010 egon zen gizon hau gobernu buru, eta denbora hartan Israelekiko harremana estutuago zen, ze gizon horren politikarik
garrantzitsuena segurtasuna zen, bai, gerrillen kontrako gerra, eta nonbait Israelgo industria armamentistikoak oso prezu onak eta oso kalitate handia eskaintzen zuen, eta, bueno, nik uste dut, gogoan dut, garai hartako albistegietatik, armamendu asko, hegazkin asko eta erosi genuela Israeldik. Eta, bueno, gero 2020an, pandemia garaian, garai hartako presidenteak ere, uribista handia, zenak, Israelekin... Iban Dukeri buruzari gara, Jose Miguel? Bai, Duke. Iban Dukeri buruzari gara. Iban Dukek, nola zaten da, Tratado de Libre Comercio bat sinatu zuen Israelekin. Eta, bueno, ez bakarrik armak, beste gauza asko saldu eta erostea adostu genuen. Eta oso ondo esan duzu, Gustavo Petro, iaia Kolonbiako lehendabiziko presidente ezkertiarra denez, historio guzti horrekin akabo egitea erabakitzen ari da. Ze, bueno, alde batetatik Latinoamerikako ezkertiar eragileak edo liderrak beti Palestinarren aldekoak izan dira edo orokorrean. Eta, bueno, beste alde batetik Gustavo Petro bakezale handia da, eta hori esan beharra dago, bere kritiko handiak beti kexatzen dira, bakezale egia dela, eta horrexegatik eta zoritxarrez hori kontu oso desatsegina da niretzat, baina egia da, iaztik eta batez ere aurten Kolonbiako segurtasun egoera jeitxe egin da, bai? Talde armatuak badirudi boderetsuagoak bilakatzen ari direla Kolonbian, ze Gustavo Petro antza tolerante egia izan dela beraekiko, eta bueno, hori beste kontu bat, baina egia da oso bakezalea dela Gustavo Petro, oso nola esan, sensibilitate handia daukala, munduko herririk zapalduen egindako ankerkerien aurrean. De les mans el cor del meu cor cristal. Hemen ari gara Jose Miguel Ramírez Giraldorekin, Kolonbia eta Israelen arteko harreman horiek nolabait aztertzen, testu ingurua hartzen, Petroren azken erabaki hori, zabuztuaren hasieran ikatzaren esportazioak Israeli etetea erabaki, eta nolabait hitzetatik
ekintzetara pasaden gobernu bat izan delako Kolonbiakoa, eta horari ginen pixka harreman historiko hori nolabait ere ulertu nahian. Kontatu didazu Jose Miguel ere, eta honekin amaitzen joango gara, baina Israeldar turista gazteak dabiltzala asko zure eskualdean, zuke beste lanen artean, eta azken urteotan nagusiki ere turismo gida bezala ere lan egiten duzu, antxe ardatz kafegilean eta bar, eta egokitu zaizkizu beraz Israeldar turista gazteak ere bai? Hori da. Hori da, niretzat gai interesgarria gu zuzenki ukitzen du. Esango dizuet, askok jakingo dutenez, Israelen bai mutilek eta bai neskek zerbitzu militarra egin behar dute legez, bai? Gizonezkoek 3 urtez, bai? Eta emakumezkoek 2 urtez. Zerbitzu hori amaitzen dutenean, diru bat jasotzen dute, bai, zerbitzuaren bitartean gordeta eduki dutena, nahi dutena egin dezaten, bai? Eta normalean, gazteak direnez, egin nahi dutena bidaiatzea da. Eta Afrika osoan zehar, edo Asia hegoaldean zehar, edo Hego Amerikan zehar bidaiatzen dute 6 hilabetez. Eta nola dakit? Nik neuk, haiei, galditu ditu edalako, erdiz ingelesez eta erdiz hebraieraz, hebraieraz ere pixka bat badakit. Hori ere bai. Eta gero badaude erakunde batzuk Israelen sortuak munduko ume pobreak eta bar laguntzeko direnak, eta hemen zehatz-mehatz Kolonbian ez dakit ze ume pobreekin edo lan egiten duten, baina gai hau oso ez eztabaidagarria da, ze ikusita zer egiten duten, bai, palestinar umeekin, baina kontua da hemen bidaiatzera etortzen direla, eta inoiz ez genuen hainbeste israeldar gazte, bai, turista israeldar gazte ikusi, iaz eta aurten baino, makina bat, eta Salento, Kolonbiako mendebal erdian dago kafe eskualdea, bai, el eje kafeteroa, eta eje kafetero eskualde horretan, Salento da, lekurik bisitatuena, eta bertan ikus daitezke israeldar gehienak. Aspalditik, nik uste dute orain dela 10 urte edo, Salenton ostatu bat, taberna bat, eta nola esaten da, sinagoga txiki bat sortu zituzten israeldarrek, eta urte osoan zehar ikusten dira 4 gizon, hau da, gutxi, judutar itxura tipikoarekin, eta gero, turismo denboraldi basuan, hau da, euritxuen diren hilabetetan, apirilean, maiatzan, irailean, urrian, ikusten dira gehien horrelako turistak, bai? Israeldar gazteak. Eta esan behar dizuet,
objektiboa izan behar gara, baina esan behar dizuet, guk normalean atzerriko turistez kesu gutxi jasotzen dugula, baina israeldarrenez gehiago. Haietako batzuk oso agresiboak dira, garraiz egiten dute, zalditxoak gaizki tratatzen dute batzuetan, fama txarra badaukate, zoritxarrez, eta hori, horrek atentzioa ematen dit, ze normalean atzerriko turistek, Europar asko adibidez jasotzen ditugu, oso ondo jokatzen dute. Ez dakit horregatik den, baina pixko bat ikertzen ari nintzela ikusi dut gainera, Israeldarrak keixatzen ari direla, ze uztaia erdialdetik ona, Kolonbiako gobernuak bisado berezi bat eskatzen diela orain Israelgo turistei, eta orduan ikusi dut webguneren batean, horrela fororen batean kejatzen ari zirela, beste eraso bat bezala ulertzen dutela beraiek, ez? Israeli beste eraso bat bezala, orain Kolonbiara joan nahi dutenek bisado berezi bat behar dutela. Bueno, ez nekien, egia esan, ez nekien, baina, ez dute, egia esan, ez dute diru askorik gastatzen, eta hobe horrela. Niri, topatu ditudanak, atseginak iruditu zaizkit, baina, hainbeste kesu entzunda, ez dakit behar ditugun. Aizu, Jose Miguel, agurtu egingo zaitugu, plazerra izan da zurekin aurten lehenengoz Kolonbiara begira jartzea, eta salento aipatu duzula, bada musikari handi bat Euskal Herrian, Xavier Severio, ez dakite zure Euskal Herriko bisita hartan, edo zure Euskal kulturaren ezagutzan topo egin duzun berarekin, baina Oskorri taldeko biolin jolea izan zen urte askotan, Alos Kuartete laukotea gidatzen du, Iñar Sastrerekin batera, baina bere proiektu propioa Xavi Severio izenarekin eta bardauka, eta Salentore egindako bidea baten ostean, kantu hau konposatu zuen, eta Salento izena du, gero bidaliko dizut, baina Salento kantu honekin, Xavi Severio biolinean, agurtuko dugu Jose Miguel Ramírez Giraldo, urrengo itzordura arte. Zaindu asko, Jose Miguel? Berdin, eskerrik asko zuei, besarka handi bat Kolonbiatik, eta segi etortzen, segi etortzen. Hori da, Euskal bisitariak Euskal Herria bazoazte, Kolonbiara bazoazte, kafe eskualdea ezagutu behar duzu, Jose Miguel Ramírez Giraldoren eskutik, aditua baita bere lurra saltzen, eta batez ere euskeraz azalduko dizuelako bere lurra zein den eta nolakoa den. Zaindu, Jose Miguel! Agur! Entzuleok eta guri agur esateko ordua iritsi zaigu, Julen Goikoetxe Orbegozo, bihar arte. Goiuriz izan handia, bihar arte. Entzuleo gupagoaz informazioaren txanda orain hementxe naiz erratian, bihar, goizeko 10:05 bueltan izango gara, hainbat gai, kolaboratzaile berriak aurkeztu eta estrenatzeko prest, eta zuekin, kafe bat edo bi hartzeko gogoz. Keep calm and bigarren kafea.